angelu bat jatorri bereko bi zuzenkik mugatutako planoaren zatia da. Irudian, alfa angelua B, A eta B, C zuzenkiek mugatutakoa da. Bi zuzenki hauen jatorria bera da eta B puntuan dago. Aldea, angolua osatzen duen zuzenetako bakoitza da. BA aldea, BC aldea. Eta erpina, bi zuzenkiak elkartzen diren puntua. Kasu honetan, B, erpina. Graduak neurtzeko angelu 60 delakoa erabiltzen da. Sinbolo honekin adierazten dena. Gradu batek 60 minutu ditu eta 3600 segundo. Minutu batek beraz 60 segundo izango ditu. Bi zuzenkik haien artean 80 graduko angelua sortzen badute, zuzenkiak perpendikularrak direla esango da. Bi zuzenki hauek perpendikularrak dira. Beste hauek aldiz, ez dutenez 80 graduko angelurik sortzen, ez dira perpendikularrak. Angelu baten erdibitzailea, angelua bi zati berdinetan banatzen duen zuzenkia da. Kasu honetan, erdibitzailea OA zuzenkia izango da. 36 graduko angelu bat, 18 graduko bi angelutan banatzen duena. Angeluen sailkapenari dagokionez, neurrian oinarritzen bagara, 180 eta 360 gradu arteko angeluak kontuan hartuta, angelu osoa izango dugu, 360 graduko angelu bat balingo dugu. Hau da, angelu batek eduki dezakeen tamaina maksimoa, buelta oso bat. Buelta osoa eta buelta erdiaren tartean, 180 eta 360 arteko angelu bat balin badaukagu, angelu ahurra daukagula esango dugu. Eta zehatz mehatz 180 gradu balin baditu, angelu laua dugula esaten da. 180 baino gutxiago duten eta 80 den artean, angelu kamutxa izango du. Zehatz mehatz 80 gradu dituena, angelu zuzena. Eta 80 gradu baino gutxiago dituen angeluari, angelu zorrotza esaten zaio. 0 eta 180 daudenen artean, angeluei, angelu ganbila esaten zaie. Posizioaren arabera, ondoz-ondoko angeluak esango ditugu, erpin bera konpartitzen duten angeluek eta ertz bat komunean balin badaukate ere. Kasu honetan, ertz komuna hau da. Auzokeriak izango dira, ondoz-ondokoak izanik, 180 grado balin badituzte bi angeluen artean. Kasu honetan, alfa, gi beta angeluek 180 grado osatzen dituzte. Erpinez aurkako angeluak direla esaten dugu, erpin bera eta arleak aurkako zuzenkiak dituztenean. Alde hau eta bere aurkakoa, alde hau eta bere aurkakoa. Alfa eta beta angeluak erpinez aurkakoak dira. Graduen batueran arabera, angeluen sailkapena, angelu osagarriak eduki ditzakegu, bien baturak 80 grado ematen baditu. Eta bateragarriak 180 grado batzen badituzte.